Zeratik dago guztia. Gaur, emakumeen eguna dela, martxoak 8. Nik ez dut uste hau hainbesterako denik. Zergatik pentsatzen duzu hori? Nik uste dut emakumeak hau egitera moda delako. Nik uste dut gure eskubideak lortzeko borrokatu behar dugula. Nik uste dut ez dela hainbesterako eta ez dutela hau guzti egin behar. Nik uste dut gure arbasoek borrokatu zutuela eurain ditugun eskubideak izateko eta orain guretzan da dela. Nik ez dut horrelan pentsatzen eta zure ideologiarekin jarraituko baduzu, nik nahiago dut zure lagunez izatea. Ni berdina pentsatzen dut. Vale. Badaki, idea bat dauka. Could all be separated from my good ideas and power moves. Ideas and power moves. Eginda. Baina neska hau no pentsatzen duela. Ezinezkoa da. Ikusi. Neska hau tontua da. Ergela. Baina ikusi ze jarri duen. Ikusiko du honek. Igual arrazoia du, deituko diotu zueri. Ze, Andrea, zen izen nuen? Pentsatzen egon naiz eta uste dut Itsasok arrazoia duela. Zertan? Imaginatuzu, kaletizoa zela eta norbait esaten izula ezin duzula jantzi horrean eta horrelako gauzak. Nola sentituko zinieke? Egia esan txarto, bueno. Pues, Itsaso dituko dio bai kamin eskatzeko. Hobeto. Itxaso izango da, zoaltza. Ba, no. Hau dituko dut. Hobeto. Kaixo, Itsaso. Kaixo. Kaixo. Zer nahi duzue? Barkamen eskatu nahi dizugu. Zergatik? Uste dugu arrazoia dakazula. Zertan? Pues adibidez, emakume eta gizonak eskubide berdina eduki behar dituzela. Eta borrokatu behar dugula. Poste naiz konturatu izana. Zerrik asko. Where are you now that I need you?